Atzo, hain zuzen, gerra dela eta edo, gaur, irakurri diot kolunista bati, aspaldiko partez, esaten nola ari garen hain errex iresten Ukrania eta Rusia eta inguru hortan gertatzen ari den gatazkau. Ez daukagu nozioa gerrarena, badirudi nozio hurbilena dela filmetakoa eta bideo jokuetakoa. Eta ez da hori, gerra hori baino serioagoa da, eta tokatzen baldin bazaigu hurbilago nozituko duguna.